Hemen gauz, Guggenheimeko ezitzaileak, gutxienez urrengo irailaren 30 arte ezitzaile moduan kontratatuta gaudenok. Eta bueno, ba, orain dela hile batzuk hasi ginen greban, gure lan baldintzako betzeko, eta ez ziren eskaera oso bestelakoak. Baina horrek suposatu zuen, ba, gukaleratza edo gutxienez, ba, ez egotea urrengo ezitzaileen programan. Ba, bueno, ba, posible dau, Guggenheim museoa eta bere fundazioaren represalia bat izatea. Hemen diputazioa aurrean gauz, ez diputazioan bitartekaritza eskatzeko, beraiek ja badirelako arazonen parte, ze Guggenheimaren patronatua eta komite ejecutiba, ba, bertan badaudelako udaletxea, diputazioa eta Eusko Jaularitza. Hortaz, eure ja badire arazonen parte, naiz eta ba, alde batera indiren hasiera batetik, baina badire horren parte. Ez dakit, hauteskundeak diren edo ez, ez dakit horregatik izan den, azken baten, ba, alderdi nazionalistak beti egin du berdina, Guggenheiman zenbaki handi eta politetaz hitz egiteko, ba, beti agertu dira, baina erantzunak emoteko arazoa dauzenean, ba, alde batera egiten dire, da hori azken baten, ba, fundazioa holan nola baiteko erakunde bat bazen bezala, edo independientea bazen bezala, ba, horiek alde batera egiten dire. Eta hori da azken baten guk plazaratu nahi duguna, hori ez tala holan, eta gure kaleratzearen erantzule ere, badirela, nahi edo ez, erakunde publikoak eta euren buruan, ba, alderdi nazionalista dago hiru kasuetan.